Kaixo, ni Aizea naiz eta nire herria, Zerain, deskribatuko dizuet. Zerain Euskal Herriaren bihotzean dago, Goierri eskualdean, Gipuzkoan. Ondoan dauzka beste herri txiki batzuk, Segura, Mutiloa, Zegama. Zerain Aizkorri mendiaren ondoan dago. Zerain herri txikia da, 250 biztanle ditu gutxi gora bera, eta baserri eta etxe txiki asko daude. Zerainen badaukagu eskola txikia, eta hor nabil ni. Jolasteko 2 pilotaleku daude, bat elizaren ondoan eta bestea estalia errepidearen ondoan. Bolatokia ere badago, elizatik gertu, erdigunean. Umeak herriko plazan elkartzen gara, jolasteko, bizikletan ibiltzeko, eta plazaren ondoan daude museoa eta taberna. Eta denda ere badago, herriko produktuak saltzeko. Marmelada, intxaurrak, gazta, zeramika. Plazan zuhaitz handi bat dago, Artea. Zeraingo festak abuztuan izaten dira, eta oso ongi pasatzen dut, eta azoka ekologikoa ere egiten dugu. Zerain txikia da, eta ez dago osasun zentrorik, ez dago bankurik, ez dago supermerkaturik. Arropa erosteko ondoko herrietara joaten gara. Postetxerik ez dago, eta autoa asko erabiltzen dugu batetik bestera joateko. Zerain herri txikia da, baina oso polita.